Bihar gauean esainatuko dute gutik zura dokumentala, berezia, bereizgarria, eta hori buruz, hitz egin nahi dugu hasteko eta behin gaurko gure saio honetan, horretarako gonbidatu dugu Jon Maia zuzendaria. Kaixo Jon, eta ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Bueno, pantalla handian eskaintzeko gogoak beti izaten dira bereziak, zuek ere izango duzu, Bai, noski. Ba, batetik, ba, urte beteko lana izan delako, eta lan horren azken xedea, ba, beti da ikuslaren aurrean jartzea egin duzuna, ez da? Eta beraz, bai, irrikitan gaude. Eta bestetik, ba, pantalla handian, kasu honetan, Zure ustez, jendartea aztu eginda egurraren onurez? A ber, jendartea aztu egitena egiten gara, gauza askotaz, eta neurri batean da, ba, ez digutelako irakasten, kaso honetan Euskal Herrian hainbat irakasten bere osotasunean eta behar bezala, eta bestetik, ba, guk ere interes falta bat eta utzikeri bat izaten dugulako, ezta? Eta, bueno, euskal gizartea, euskal jendartea izan da egurretik sortu dan, basotik garatu dan gizarte bat, ezta? Basoa gure behar-beharrezko behar guztiak asetu ditu mendeetan eta mendeetan. Eman digu bizilekua, eman digu energia eta eman digu elikagaia. Hiru oinarrizko gauzak. Eta hortik garatu gara, ezta? Gure industria dena hortik garatu da. Baina gero funtzio horiek galtzen joan den heinean, eta material berriak sartu diren heinean, ba, astura hori ere etorri da. Egurra, aipatu bezala, dugu protagonista dokumental honetan. Halere, jakin nahi dugu nolatan iritsi zaren zu proiektu honetara? Aritu azara aurrez, eta halako historio batekin nola egin zenuen topo? Bueno, iritsi zitzaidan lagun baten bidez, ba, hor bazegola emakume bat, egurraren sektorean lan egiten duena, Mari Jose Barri. Lengo jakinduria herrikoia egurrari buruz, zurari buruz eta basoari buruz eta ba, hori biltzen eta jasotzen. Eta nahi zuela ba, dokumental bat egin ba, hori guztiak gizarteratzeko. Eta proposamen desberdinak edo eskatu zituen eta ba, ia nik egingo nuen nerea eta egin nuen eta hori gustatuta ba, hori hautatu zuten. Nire harreman personala zurarekin, egurrarekin, ba, alba olarekin dudan harremanetik dator. Horten dira 10 urte apaizago beto espedizioa egin genuela, Quebecen eta Kanadan, eta gero dokumentala ere zuzendu duen, apaizago beto azken baletxaluparen kondaira, eta horre ezagutu dut gertuti basoa, basoaren funtzioak, zurginen lana, eta gure industria haundi horren perspektiba, garaibateko industriaren perspektiba. Bueno, adineko hainbat pertsona agertzen dira dokumentalean, zurarekin harremana dutuenak, bereiekin izan zineten ere bai, pixka nolako izan da berein testigantza hori jaso, eta historio pixkanaka arilkatzen joatea. Nik uste dut oso pertsonaia onak dituen pelikula bat dela, ez da? Adineko jende asko agertzen da, eta neurri batean jende guzti horri egindako omenaldi bat ere bada pelikula. Eta asmoa zen, ba ez izatea pelikula informatibo huts bat, edo katalogo bat, edo enziklopedia bat izan daitekena ere. Baizik eta historia politak eta interesgarria sartzea, humanoak, eta jendean un parrepiska bat egin dezaken unkitu, edo egurraren sekretuaren jabe diren personaje horiek agertzea. Eta jende askoren milaka eta milaka personen bizitza egonda basoari lotua Euskal Herrian, eta zurari lotua, eta oso jende jakintxua dago. Eta jakinduri horretako asko galtzeko arriskuan dago gainera, ez da? Eta beraz, ba, nik uste transmisio funtzio hori ere bete dezakela pelikula honek neurri batean. Zuk aipatu duzu Mari Jose Barriola, bere aita, Juantxo Barriola, horietako bat da, zurgin, edo bentsat basoetan aritutakoa, Alpetara joan zineten ere bai, pixkateren nola kontatu historio hori nolako izan zen, bere testigantza propioa, pertsonala, kontatzea. Milaka euskaldunek egiten zuten lan Euskal Herritik kanpora basoetan eta mendian, ez da?
Ta jende askok ba ez daki hori edo ez du ezagutzen hori, ez da? Euskalduna espezialista goimailakoa izan da eta prestigio handiko langilea basoan, baita atzerrian ere. Ta kaso honetan oso bitxia da, ba pentsatzea Alpeetako eski estazio handi hoiek, nun orain milaka eta milaka persona joaten diren Europa osotik eskiatzera, ba nola atzean euskal baso mutil hoien lana dagoen, ba mendi hoiek zuritu eta eskipista hoiek egin ahal izateko orain dela 50 eta 60 urte, ez da. Orduan ba adibide moduan ba Juantxo Barriolarekin orain 80 urte ditu joan gera Suizara eta berak orain dela 50-60 urte lan egin zuen mendi hoietara itzuli gera eta orain ikusten du herri bat erabat montatua biznis horretan eskiaren inguruan eta berekin itzultzeara ba emotiboa izan zen eta adibide bat da ze bueno orain alderantziz gertatzen da orain kanpotik datoz emigranteak basoan lan egitera Euskal Herrira, ezta? Erabat buelta eman zaio egoerari, lehen euskalduna ziren emigratze zutenak, orain ez dago euskaldunik apenas basoan lan egiteko eta errumaniarrak edo boliviarrak edo dira gehienak. Bitxia da, ez? Aipatu berri duzu. Ez dituztenak, ez da, ikusten ditugunean zaindariak Guraitona monekin, ez da, zerraitik dago hainbeste kanpotar horretan, ez da, bueno, saiatu naiz basoaren ikuspegi poliedriko horretan, ba, gai hori tratatzen ere, ez da, ezin dut gai bakar bat ere oso sakon tratatu, baina gai askotarako leioak edo ateak daude dokumentalean zehar. Eta jakina da, azpimarratzen dela, genuen, gaur egun akaso izango dugu, baina genuen izaera hori halako lanak egiteko. Euskal izaera bat, orain izaera asko ditugu, aberatsagoa gera, identitarioki, ze orain kanpotik gugana etorri diren kultura horiek aberazten gaituzte, baina euskal idiosinkrasia horretan, industriaren ikuspegia ba zentrala da, ezta? Guri behar bada sinistarazi digute izan gerala herri bat rurala, pobrea, mendiartean isolatua, gure hizkuntzak ere horregatik iraun duela, mendiartean gordea, hartzaia eta hori dena, ezta? Gero ba karlistadetatik ona ba gerra eta miseria eta gosea besterik ez dugu ezagutu 200 urte ingurutan. Eta hori gelditu da gure buruetan ere, ez da, gure autoerretrato hori, baina ez da hola izan. Euskal Herria definitzeko zer hitz bat erabili behar bagenu, gure izaera eta iraganari buruz da, Euskal Herria izan da herri teknologiko bat, eta industriala. Naturak eman dizkigun errekurtso hoiei esker, hain zuzen ere, eta nagusiki basoa, ez da. Orduan, izan gera herri aberatsa, teknologikoa eta industriala, eta hor zaildu da hemengo gizartean mendetan eta mendetan. Orain nahiko urruti gaude izan ginen vanguardia teknologiko eta industrialetik. Garai bateko koheteak Euskal Herrian egiten ziren dokumentaran ikusten den bezala, ezta? Itxasontzi haundienak eta sofistikatuenak hemen eraikitze ziren teknologia horri esker. Eta Europako siderurgiaren bihotza edo ardatza hemen zegoen. Europako burni ekoizpenaren 10%a Euskal Herriak egiten zuen 16. mendean, ezta? Basoaren ikatzari esker, ezta? Orduan, niri hori interesatzen zait asko nik egiten ditudan gauzetan. Ispilua horren aurrean jarri eta zer garen deskubritzen jarraitzea,
eta zer izan gaitezken. Eta zen badagoen oraindik ere deskubritzeko. Bai, asko, gehiegi. Bai, gehiegi, baina tira, badugu denbora oraindik ezkabitza berandu deskubritzeko dokumentalez dokumental eta historio liburuetan. Dokumentalean une batean emakume gazte batek esaten du gizakia lurrak ematen duen horretara itzuliko dela. Ados daude horrekin? Bai, eta behar bada ez da izango aukera libre bat. Ez da guk erabakiko dugun zerbait izango. Behar bada ez dugu beste erremedio horik izango lurrera bueltatzea baino, ez da? Rekurso fosilak agortzen diren rekursoa dira. Hori horrela izango da, egun batean petroleoa bukatuko da, badakigu. Eta teknik gauza agresiboagoak edo frackinga bilatzeko moduak eta baino, ba autodestruzio honek noizbait eten bat izango du eta jo beharko dugu rekurso berriztagarrietara eta beste energia molde batzutara. Energia da planeta honen arazorik nagusiena, ezta? Eta zentzu horretan burujabe izan nahi badugu, pentsatu beharko dugu burujabe izateko modua dela baso publikoak eduki eta gure energia produzitzeko rekurso horiek erabiltzea. Eta hor askatuko gara dependentzia askotatik, ezta? Jakob Errekondo esaten du dokumentalean hori eta nik uste dokumentalean gako oso interesgarriak ematen direla reflexiorako aditu baten ahoti baino gehiago. Jakina da, dokumentalak kontatu eta jasotzen duen ondareaz gain, bueno, badaukala ere bere iruditxoa, bere lanketa hori, non pixeletxeak lagundu duen, non oso esanguratsuen beti bezala Juantxo Sardonen eskua. Uste duzu bereiek ere borobildu dutela dokumentalaren irudia eta mezu hori dena modu txukun batean? Hombre, zalantzari gabe Juantxo Sardonen lana dokumental honetan berezia da, ezta? Bereziki azpimarratu behar den lana da, ze, bueno, basoak ematen dizu aukera hori, estetikoa, eta bere begia, ba, bueno, hor dago, oso begi berezia du, eta gauzak kaptatzeko, gogoratzen dut egun batean, nola ibili ginen aristi batean, o barkatu pagadi batean, korrika, belainoaren atzetik, goiz batean, eguzkia belaino tartetik pago motzen eremu batean, ba, nola sartzen zen grabatu alizateko, ez da? Eta nik zentzu hortan beti esaten dut, ba, sekretua dela zu baino gehiago dakien jendea zinguratzea. Ni lau dokumentaletik hiru, Juantxo Sardonekin egin ditut, eta beti jarraitzen dut ikasten. Nik esaten dio zer nahi dudan, baina ez diot esaten nola, ez da? Zergatik, ba, nola jakingo den nik gehiago Juantxo Sardone baino. Eta berekin batera, ba, oso aipagarria da, ze uste dut komplikazio maila handiko dokumentala dela atzeko lan horretan, montaian, Mikel Fuentesen lana. Honetan gabiltzan askok ezagutzen dugu Mikel Fuentes eta ba, bere eskua magikoa da muntaketan, ez da? Beraz, Mikel Fuentes bere ere azpimarratu behar, bai. Bere lan onaren gatik. Gutik zura dokumentala zari gara eta noski bihar estrenatuko da, bai, baina gerora badakigu nola ikusteko aukera izango duten guri ikusentzulek, izango da gerora ba, areto jakin batzuetan edo zein ibilbide izango du? Egia esan da ez dakit ibilbide izan dezaken. Pentsatzen dut, ba, eskatzen den herrietara eramango dela, ze ez dut uste distribuidora komertzial batek hartuko duenik dokumental hau zirkuito komertzialean o karteleratan sartzeko, ez da? Zoritxarrez, arazo horren aurrean egiten dugu topo, eta ez daukagu zirkuito gutxieneko bat ere, ba, onelako produktu entzat hemen, ez da? Ez da erresa, tarte bat egitea hor, gazta zati batekin lortu genuen, Printzipe Zinematan egotea, Trueban pare bat aste, baina eta asko mugitu zen eskaera handia izan zuelako. Baina kasu honetan pentsatzen dut ba eskaeraren araberako mugimendua izango duela. Eta gero bat telebistan botako da ere, bai. Gutik zura dokumentala da, baina proiektu orokorrago baten zati edo partea. Zer esan dezakezu egitasmo jakin horretaz, berez, Mari Jose Barriolako betu azalduko ligukena, baina badaukala harremana web horri batekin eta egitasmo orokorrago batekin.
Bai, azken finean berak lan egiten du zuraren ikerkuntzan eta sektorean eta dokumentala da, ba, bueno, zura gizarteratzeko proiektu handiago baten pieza bat, ez da? Pieza bat gehiago, pieza garrantzitsua, baina azkenean beraien asmoa da, ba, bueno, berreskuratzea basoarekiko lotura hori eta material honekiko lotura hori, bere balioak ere gizarteratu, beste material batzuekin alderatuta, eta horren baitan dago. Bueno, jakina baita ere, Irizar sarietarako lehian izango dela zuen dokumentala. Gure ondarerentzako, agian zuretzako bereziki edo, saria eskuratzea ederra izango litzateke ere. Bai, ederra izango litzateke, bai. Baina lehia polita dago. Beitu, niretzat ja zinemaldiak hartu izana zuraren moduko gai batekin, ja lorpen bada. Ze niretzat lau dokumental egin ditut eta behar bada erronka handiena honekin izan dut nola egin artea, nola egin pelikula bat, nun ikuslari esaten jozun emaidazu eskua, eta eramango zaitut ordu tardian zehar, ez da? Gai honekin, etzen bat ere erreza, beste helburu batzuk ere bazituelako, bere helburu nagusia behar bada ez zen zinemaldiko pelikula bat izatea, ez da? Orduan, ba, erantzun behar zion, helburu desberdinei, eta gainera, ba, bueno, zinemaldian egotea lortu du, ez da? Orduan, ni horrekin ja ba, oso gustora nago, egia esan da, eta bueno, ez dut pentsatzen sarietan eta zer, baina bai daukadala satisfazio personal bat, hemen egoteaz. Epatu duzu, lau dokumental zuzendu dituzula, noizko bosgarrena? Bueno, ari gara grabatzen, beste zerbait. Badago zerbait, badenekien. Ja, bai. Baina, gero, normalean egin ditudan gauza gehienak izan dira enkarguz, ez da? Eta nahiko nuke baditut idea pare bat, nire iniziatiba personalez ba nik egingo nukeen pelikula egiteko ere, ezta? Bat litzateke fikziozkoa, eta bestea litzateke ba, dokumentala. Baina, bak, iguzea zaila dan, zure ametxoiek gauzatzea, tartean dirua izeneko gauza bat egoten da. Beti. Eta, bueno, ikusiko dugu, baina ni pozin dabil historiak kontatzen, eta beti sentitu behar dut, edozein proiektutan parte hartzen dudala, sentitu behar dut motivazio bat, ba, probetxuzko zerbait dela gu euskaldunak, euskal herritarrak, kolektibo bezala bat zer garen ulertzeko bide hortan, ez da? Baina beraz, bosgarren dokumentala bidean da. Bidean da, ezakigu aukera horietatik zein aterako dan eta noizko, baina bai, bueno, ni bitartean bertxotan segiko dut eta eta beste lan batzuk egiten. Bai, bai. Baduzu lanik eta baduzu aukerarik ere horretarako. Ba, eskerrik asko guren izateatik, ea gutik zurak harrera politik izaten duen, eta ibilbidea bera ere, bai. Jendak ikus dezan beste hori delako helburua, eta animo hurrengo proiektuekin. Ba, eskerrik asko zuei gogoratzeagatik.